Grabatzen ari garen unean gaueko 12 eta laurden diren honetan, Elordik eta Peio Etxeberriak Azkoitiako gurea pilotalekuan jokatu duten, Lauterdiko txapelketa nagusiko B multzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Peio Etxeberriak pronostikoak nabarmen bete ditu 22 eta 10 irabazi baitu. Elordik lehengoan astelenean Tolosan jokatu behar izan zuen Javi Zabalaren aurka final 8 kanporaketa bertan erraz irabazi zion 22 eta 11 emaitzarekin Peio Etxeberriak berriz lehen urtean finala jokatu zuela eta gaurkoan hasi du txapelketa final laurdenetan eta hanka onarekin hasi gainera. Partida hasieran benetan diskoteka baten barruan Elordi DJ-a izan da eta Peio Etxeberria pistan zegoen dantzaria. Erabat alde batetik bestera mugitu du, nola mugitu gainera saketik hasita sakeak oso pozointxu ateratzen hasi da Aitor Elordi eta ondorioz 5-1 aurreratu da. Horrez gain, Peio Etxeberriak pare bat hiru sake utzi ditu eraman gabe eta gainontzekoetan erraz entregatu dio Elordiri eta ondorioz ezker gantxoaren bitartez min handia egin du. Gerora ordea partida erabat aldatu da. Peio Etxeberria asko jokatzen hasi da, ikeragarri, saketik hasi eta Elordiri teorian esan duguna lehen goizean pronostikoetan eta aipatu duguna, praktikara bikain eraman du Peio Etxeberriak izan ere, ezkerrarekin pilota hartzen zuen bakoitzean hor Elordiri ikeragarria egiten zion, ez zion inongo abagunerik uzten, Aitorrek ere ezin zuen moztuta inolako minik egin, eta Peiok oso ongi eraman du praktikara joko hori ondorioz, 12 eta 8 aurreratu da, Aitor jada esan dugu, sakea ezin hartuta hor sake bat falta egin du eta hortikan aurrera partida erabat aldatu egin da. Eta, gero hor Peiok nahi bezala jokatu du, boleaz ere min ikeragarria egin du alde batetik bestera erki mugitu du Elordi eta ikusi dugu, naiz eta lehen partida izan eta askotan pilotariaren lehen partida hori nahiko zalantzatia izanez, Peio Etxeberriaren guztiz aurkakoa izan dela erabat kontzentratuta ikusi dugu kantxan pilota oso ongi mugitzen eta Aitor Elordi hankapean ibili du. Gero 12 eta 8ko horretatik aurrera berdin jokatzen jarraitu du, Elordi pixkanaga partidatik irteten ere hasi da, nekeak eta erasan da defentsan gero eta kamutsago eta Peio hori ezin pilotak kendu, Peio oso eroso, eta 18 eta 10 aurreratu da, eta gero hor 19 eta 10koan zabalalde horretan lehen hilaratikan alkohol arrastoren batzuk edo erori dira, horre Elordik irriste egin du, eta ondorioz tenaldi luze xamar bat izan da bertan, horre antolakuntzako kideak eta Jon Apezetxe aspeko intendentea eta denbora dezentez egon dira arrasto hori lehortzen, hor apur bat oztu egin dira pilotariak eta hor askotan aurretik doanarentzat kaltegarriagoa izan ohi da atzetik doanarentzat baino ez. Peio Etxeberria jada 19 eta 10, 22ko jada bidea egina, erabat kontzentratuta zegoen kantxan eta pentsatzen genuen behar bada interferentzia edo arazo horren ondorioz Peio kostatuko zitzaiola berriz ere kantxan sartzea, baina ez guztiz aurkakoa izan da, sakean ikeragarri asmatu du, ikeragarri Elordiri oso ongi sartu dio ezker horman, bigarren pilotaka horretan berriz ere min egiten zion eta ez zion inolako abagunerik ikusten, zabalean defentsan ere, beste behin esan behar da, Peio Etxeberria sekulako defentsa duen pilotaria da, hanka ikeragarri biziak ditu, eta gainera defentsako pilotetara ongi iritsi da partidaren fase guztietan esango nuke, eta zabaletikan ezker horman oso inteligenteki sartu dio, bazekielako apur bat erdirago utzita Elordik sekulako mina egin zezakela, baina ez hor aire sartu behar bazen deseroso sartzedin egin du Peio Etxeberriak eta benetan bosnako horretatik aurrera, Elordik sakeatik falta egin duen horretatik aurrera partida perfektua jokatu du Peiok, dena ongi egin du eta horren isla da partidaren azkeneko emaitza 22 eta 10, honen bestez Peio Etxeberriak 12 tanturen aldearekin irabazita
lehen da biziko puntua eskuratu du Elordi, punturik gabe da, 12 tantuko galerarekin. Beraz, maiabitarrak nentzat oso garrantzitsuak izango dira urrengo bi norgehiagokak. Hauxe beraz esan beharreko, aurrengoan gehiago izango zuen bitarren izan agur.